Euskararen eguna da aurtengoa. Eta ekitaldi honekin hasiera emango diogu 2018ko txotx denboraldiari. Desiatzen gunden guztiak eta gaur iritsi da eguna, iazko uztaren ezaugarri nagusiak ezagutuko ditugu eta sagardo berriaren nondik norakoak. Sagardoaren munduak 2018an ekarriko dizkigun berrikuntzak ere aurkeztuko ditugu gaur. Eta usadio hori jarraituz, gero, dakizuen bezala, Alberto Inurrategik sagarrondo berri bat landatuko du, sagardo etxiko sagastian, hemen atzekaldean, baina hori izango da, Gurutzeta sagardotegian lehen kupela ireki aurretik, bai? Aurten ere, Gurutzeta sagardotegiaren sarreran izango da guzti hori. Txalapartariekin batera, bai, deialdia egingo dugu, sagardantza dantzatuko dute, eta ondoren, sagardogilek Alberto Inurrategi sokadantzan parte hartzera gonbidatuko dute. Izan ere, 25. urteurrena delako, bai, eta modu berezian ospatu nahi dugulako. Aurreko urtetako protagonista guztiak gonbidatzea pentsatu dugu, guztiei gonbidapena luzatu diegu, batzuk onartu dute eta hemen izango ditugu ondoren gurekin, beraz gaur zerbait berezia egiteko asmoa dugu, bai? Udalaren izenean eta herriaren izenean ongi etorria eman nahi dizuet. Hemen zaudeten erakundeetako ordezkarioi, hor zaituzte egun sagardogile, herritar, eta nola ez, gonbidatu berezia zaitugun Alberto Inurrategi jaun horrek. Gaur 25. sagardo berri eguna ospatzen ari gara, esan bezala. Noski azken 25 urte hauetan sagardoaren kultura etengabe bultzatu dugu Astigarragan eta zoriontzekoa da herriko eragileek, bizilagunek eta ardura politikoa izan dugun guztiok sagardoa sustatzearen alde egiten ari geran lana. Gorabera, sagardo berri eguna lankidetza eta elkarlanaren eredu ezin hobea da. Gure ikuspetik behintzat, etengabeko lan horrek 25 urte egiten ari gera esan bezala Astigarragan sagardo berri egunaren ospakizuna eta Astigarragatik sagardoaren lurraldera zabaldu nahi dugu. Azken 3 urtetan, Hernanik eta Usurbilek ere parte hartu dute eta elkarlan horren ondorioz, Astigarragatik sagardoaren lurraldea nazioarte mailara zabaldu dugu eta ildo horretatik, aipatzekoa da duela 2 hilabete egin genuen 2. sagardo foruma, jardunaldi teknikoa eta harrotasunez esan dezakegu nazioarteko entzutera iritsi dela sagardoaren lurraldea, euskal sagardoa eta gure produktua, ezta. Orain, esku artean daukagun erronka da sagardoaren lurraldea osatzen dugun herrion artean elkarbanatu ahal izango dugun proiektua martxan jartzea. Orain arte esan bezala, Usurbil eta Hernani bidelagun izan ditugu, aurrerantzean ikusiko dugu, eta etorkizunean ere, Urnieta, Lasarte Horian, Andoain, batek daki Donostia ere, sagardoaren lurralde bizia baita. Horregatik, gaurtik aurrera eta 3 hilabetez, sagardoaren kultura bizitzera, gure sagardotegiak ezagutzera eta sagardoa dastatzera gonbidatuta zaudete. Baita, esan bezala, gaur arratsaldean Murgia Parkean antolatu dugun sagardo berri, txotx berri egun herrikoira ere. Sor dezagun giro ona, festa bai, baino errespetuz eta gizatasunez. Goza dezagun sagardoaz eta guztion artean sagardogintzaren kultura aberastu dezagun. Eta amaitzeko, gonbidatuta zaudete Astigarragara 2018ko txotx denboraldian sagardoetxeari bisita egin eta ondoren gure sagardotegietan sagardoaren esperientzia bisitatzera. Gaurko egun ondara etortzea eta beti pozgarria da. Nik uste maionek pixka eta dirazten duela sagardoaren mundua zer da. Alde batetik daukagu sagardoaren ekoizpena, transformazioa, turismoa, kultura, pixkat guzti horrek bere baitan laburbiltzen du. Nik hor pixka bat, balorazio bat egin nahi duke, uste duen datuak ondaik aurretik emango zegoela, baina balorazio bat egin nahi duke nekazaritza arrantza eta elikagai politika sailburu horretzatik eta gure departamentutik ze izan den urte hau, baina da urte eta zerbait aurkezten genduen hito bat izan dena, eta da jatorri izendapenaren sortzea. Jatorri izendapenaren sortzearen helburu ez da jatorri izendapen bat bere baitan bakarri sortzea, baizik eta gure helburua nagusiki da horren gurea eta esan aktibitate ekonomiko dexente sortzen duen subsektore bati nola baiteko bultzada bat ematea, eta bultzada bat eta produktu bati prestigio bat ematea, eta gaur esan dezakegu bide honetik pijola, ez?
azken finean iaz aurkezten gendu zein izango zen gutxi gora bera marka politika, eta marka politika hori zen jatorri izendapen alde batetik, bertako sagarrerekin ekoiztutako kalitate bermatuko produktua izango zena, gorenak markatzen gendun kanpoko sagarrerekin kalitate bermatuko produktu bezala, eta gero, gaina premium sagardua ere aurkezten zen. Ikusi dugu, bilakaera merkatukoa uste dugu positiboa izan dela eta ildo hortatik jarraitu behar dugu, eta bestetik baita ikusten dena da, ekoizpen kopurua, sagarrak badakizue urteroko preferia edo izaten duela, baina aurten anparatuak gutxi gora bera, uste dut 4 milioi kilo sagar izango dira gutxi gora bera, litro sagar izango direla, iaz 1.150.000 ziren, azkundean nabarmena da, eta 36 sagardo etxekin hasten zen proiektuak 47 ditu momentu honetan. Orduan horrek esan nahi du baita sektoreak apustua hartzen duela eta aurrera egiten duela. Gure helburua nagusiki da sektorea prestigiatzea eta edari hau prestigiatzea. Eta kontsumitzailea idei bat, ez? Azken finean, benetan da oso produktu naturala, kalitate handikoa, eta hori linealetan eta notabin behar da, pixka bat, gure produktu hori nolabait babesten dugula, eta azken finean prezio duin bat ere izan behar duela. Hori da pixka gure deia. Uste dut, aurtengo gure laguna Alberto Inurrategi oso egokia dela, zati beste lotura bete badu, sagardoa osasunarekin eta produktu natural bat izan da osasunarekin oso ondo lotzen den produktu bada, neurrian eman behar da, baina kalitate handiko eta osasunarentzako ona den produktu bada, eta gure apustua ere horti dijo eta oso ondo lotzen da Albertok bere baikian biltze dituen balio eta tributu horiekin, eta uste dut oso egoki izan dela Alberto ere gaur sagardoaren lagun bezala hemen izatea. Ona aurkezpen ekitaldi honetara bertaratzen zareten guztioi. Argi dagoena da gero eta garrantzia handiagoa daukala turismoaren arloan desberdintzea. Argi dago baita ere oso gero eta mundu globalizatuagoan bizi gerala, gero eta gehiago, gero eta antza handiagoa daukatela destino guztiek, hiri guztiek, helmuga guztiek, ez? Eta alde hortatik, zure nortasuna turistikoa, zure singularidadea azpimarratu ahal izateko produktuak, zerbitzuak eta edukiak behar ditugu, ez? Eta leheno esan dan bezala, sagardoa, sagardotegiak eta sagardoaren munduan mugitzen den kultura eta tradizio guzti horrek berebiziko garrantzia dauka destino bezala atzerrian eta hemen inguruan destino hori saldu ahal izateko, ezta? Joan den urtean, kanpaina eder bat antolatu gendun aldunditik, bai Toulousera, bai Bretañara, bai Galiziara, bai Bizkaiara eta Madrilera, beste hainbat lekutara ere joan ahal izateko halako sagardotegi ambulante batekin, gure gastronomiaren parte garrantzitsu eta era berean singular baten inguruko aurkezpenak egin ahal izateko, ez? Azken batean sagardotegia fenomeno sozial bat ere bada. Ez da edonola jan eta edaten den leku bat, baizik eta singularra da eta alde horretatik balio handia dauka. Bai, hau da. Bai, egunon guztioi eta mila esker gonbitea egiteagatik aurten ere. Alaxe da, ez nik uste lan gogorra edo lan zailena guri tokatzen zaigula, Deniz. Eta hala da. Eta guri esaten dut sektoreari, ez? Sagardogilei, baserritarrei, azkenen lehen sektore horretan lanean diharduten guztioi. Eta nik uste gaur sagardoa eta sagardotegien garrantzia azpimarratzen dugula. Gure lurraldean dudarik gabe lehen mailako garrantzia duelako, ez? Bai alderdi ekonomikotik, beak sustatzen duen aktibidade ekonomiko hori dela eta baita ere atzetik dituen balio berezi horiek, ez? Hor dago gure kultura, gure paisaia, gure ohitura horiek hor daude eta nik uste ondo identifikatzen dituela, ez? Labur izateko esan digute eta nik bizpahiru idea bakarrik jarri nahi dituzte mahai gainean. Alde batetik balorean jarri. Nik balorean jarriko nuke bertako sagarrarekin sagardoa egiteko ekoizpena eta kalitate hori bultzatzeko alegina. Nik uste aurten azkenekotako urterik oparoena izan degula, eta nik uste usta honek ere deitura hori garrantzia eta bultzara bat emango diola. Eta hor, nik uste bide honetik goatzela, elkarrekin bide bat egiten ari gera, baserritar eta sagardogilekin eta hortan jarraitu behar dugu.
Eta nik uste elkar lan horretan erakundeok ere ekarpen handi bat egiten ari gerala, ez? Eta Gipuzkoako Foru Aldunditik azpimarratu nahiko nuke sagarrondok bultzatzeko egiten ari geran esfortzu hori. Bai ekoizpena, bai azalera handitu beharra dago, bertako sagar hori gehiago izan dadinez. Guk aspalditik dauzkagu Foru Aldunditik inguru horretako politikak, alor horretako politikak, baina 2016an jarri genduen martxan sagarrondoak aldatzeko plangintza. Sagardogileekin, elkartekin egin genduen lan hori, eta gaur bai emango ditut 3 zifra. Zifra askokin nahastu egingo zeate, baina gureak oso erresa dira. 2 urtetan 500.000ko inbertsio bat egin dugu, eta 47 hektarea berri landatu dira. Eta 47 hektarea horietan 12.500 sagarrondo berri aldatu dira. Nik uste zifra esanguratsu diela, bide honetik goaz, eta bide horretatik jarraitu behar dugu oraindik era hektarea gehiago behar ditugu bertako sagar horrekin, bertako sagardo hori ekoizteko. Eta, amaitzeko lehen aipatu da, sagardoak eta sagardotegiek gure aktibitate ekonomikoan egiten duten ekarpena. Nik uste kontutan eduki behar dugula, atzetik dagoen ahalegin eta esfortzu eta lan gogor hori, eta batez ere landa eremuan sortzen den enpleguare kontutan eduki behar da. Eta enplegu hori eta, nik uste elkar horretan, lan horretan jarraitu behar dugula, batez ere sektoreak behar duen modernizazioa, sektoreak behar duen belaunaldi berrien sorrera hori hortik etorriko dalako. Eta nik uste, txotx garai ederrena dela, baserritar eta sagardogileen frutuaz, sagardogileek egiten duten lan horren frutuaz gozatzeko une ederra gozagarria da. Nik uste lan hori kontutan eduki behar dugula, balorean jarri behar dugula, eta indartu egin behar dugula, gero ondorenen datozen beste sektore batzuk ere, beraien lana egin dezaten, eta azkenen, bai Gipuzkoa eta bai Euskadi, eta Euskal Herrie hortan posizionatzeko, ez? Nik uste hor badagoela lan bat aurrera begira, eta Alberto bezalako enbajadorekin, lan hori erraztu egingo dela, ez? Mila esker, eta txotx garai edo denboraldi honez gozatu. Eskerrik asko, bertsuak igual bazkal ondoak utziko dugu. Lehenengo eta behin eskerrak eman nahi dizkio Euskal Sagardoa jatorri deituratik, sagardoaren lurraldeari txotx irikiera ekitaldi hontara gonbidatzeagatik. Eta, pixka bat datuak, lehen Bittorrek komentatu ditu batzuk, baina datu batzuk emango ditugu, badakizue 2017 izan zala jatorri deituraren barruan bigarren uzta, eta bigarren uzta honek datu batzuk utzi ditu, datu oso interesgarria gure ustetan. Horietako bat, hemen Alberto daukau inurrategi, eta esan nahi dut, beak gora eta gora ingo dula normalian mendin, baina denominazioak ere desente gora indu, bigarren uztan, eta 1.450.000 litro izatetik 4 milioi litro izatera pasada, bigarren uztan, eta hortarako Euskadiko 6 milioi kilo sagar erabili dira. Orduan, 6 milioi kilo horiek 450 hektareetatik jasotakoak izan dira, eta 200 bat sagarzalek parte hartu dute, 450 hektare, baina 200 bat sagarzalek. Nik uste dut gogoratu behar degula, nahiz eta lehenen guztan azpimarratu genduen, jatorri deitura honen atzean, oraindik berri esan dezakaduz da, bigarren uzta da, baina oraindik berri honen atzean, Euskadiko sagargile eta sagardogile elkarte guztiak daudela, eta horrez gain, babes handi bat daukagula, bai Eusko Jaurlaritzarena eta bai 3 diputazioena. Zer bestela holako proiektu bat aurrera eramatea oso zaila da, eta indarre ematea oraindik eta zailagoa. Uste eta azpimarratu behar dela. Eta, datuak esaten dute, gauzak badijoaztela, aurrera dijoala, gora dijoala, hau, eta esan dezela urten 13 sagardogile berri dauzkagu, 58 dira, 2017ko uztan Euskal Sagardoa egin dutenak, eta horietatik 13 berrik, Gipuzkoako 12 eta Arabako bat. Orduan guztira 41 bat sagardotegi ditugu Gipuzkoan, 5 Bizkaian eta 2 Araban. 48 sagardogile Euskal Sagardoa jatorri deitura egin dutenak. Eta uzta handia izan danez, litro asko egin dira, eta esan genezake Euskal Sagardoan egin dela produzio guztiaren 130%. 12 milioi eta erdi litro egin izango dira urten Euskadin, Euskal Herrian igual, eta Euskadi barrun 130% Euskal Sagardoa izan da.
eta bi zutabe nagusi ditu euskal sagardoak, hau ere beti errepikatzen du, baina nik uste den errepikatu behar dela berriz ere, bi ardatz, bat kalidadea da, kalidade bermatu dute euskal sagardoako sagardoek, euskal sagardoek, eta horrez gain bertakotasuna, hau da, bertako sagarrez egindakoak dira. 115 sagar mota ditugu homologatuak hortarako, baimenduak, baino 115 horietatik egia da, 24 sagar mota diala, ia 180 esan nahi dutenak sagastien barrun. 180, 24 sagar motan bueltan osatzen da, bai? Eta, bueno, oso datu garrantzitsu guretzako bestia, edo azpimarratu nahi izaten duguna, orain txotxean, sagarrak ikusiko dituzte kupeletan, eta sagar horiek esan nahi dute jatorri deiturara bideratutako sagarrodak direla horiek, baina botella da interesat zaiguna guri, eta botellan hemen dauzkagu, ikusiko dituzute edo kapsula edo sagartxo gorriak, euskal sagardoara bideratutako botella guztietan, eta kasu batzuetan doratu ere bai, premium kasuetan. Eta, bueno, konsumidoreari dei batekin, proba dezan, eta jakin dezan guzti honen atzean zer da hon. Eta, bueno, urtero galdetzen dan beste gauza bat izaten da, nolako sagardoa dan aurtengoa. Ni jatorrari daituran barrun esan dezake nolakoa dan, baina, komilatxo artean esango dugu, esan dugu Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako sagardo gileak dirala, horrez gan 24 sagar mota dauzkagu bat, eta 115 arte luzatzen da gaina, kantitate txikiotan, orduan, etxe bakoitzak, zonalde bakoitzak bere matizak edukiko ditu, baina iaztikan konparaketa bat egingo bagendu, aurten sagardo arinagoak izango ditugu iaz baino, oso aromatikoak eta oso orekatuak. Hori da, sagardo gileik aldezka, atera izan dedananik, eta, gero, probatu eta zuek esango dezute. Eta eskarrik asko. Baina, azken finean, sagardo gehiago zergea, lana, konstantzia, profesionaltasuna, lur hori digun maitasun hori, protagonista bilatzeako momentuan, zenun dudik egin, urteetako esperientzia horren arabera, urteetako bekuntza horren arabera, urteetan egindako lanaren arabera, bera izango zela, 25 garren urte horren honen protagonista. Esan gintzegunean baiez, guretzako postazun handi bat, eta denen partez, bai sagardoan lurraldean gauden sagardogien partez, bai kanpoko sagardogien partez, bai, eskerrik asko, gonbite hori onartzeagatik, bai. Eta, beharra bai, lehen nahiek esan duen bezala ez, pixkat, lehen urteetako baino sagardo argixeagoak daude, ez dut hain gorputza hondirik, guzta historiko bat dela esan nezake, eta, hauan oso orekatuak dira, oso orekatuak, txinparta ondu daukate, ez dute txinparta ez hondirik ez txikiri, baina txinparta orekatu bat, eta, esan oso frankorrak dira, hori bai, esan esateko puntua da, eta, guzta historiko baten aurran gaudela, bai unai bai bitxorrek esan duten bezala, eta, sagardo gileon partetik, urtean zer alegin guztiak egingo ditugula, etxe bakoitzean, daukagun sagardorik honen ateratzeko momentu zehaz bakoitzean. Gonbidapena luzatu genizunean, burutik ze pasa zitzaizun, nola zauden, sagardoa gustatzen dute zaizun, sagardotegia etortzeko itxura baute duzun. Egun guztioi eta mila esker, turri zareten denoi. Egia esan, onartu beharra daukat gore badela, gaur hemen bazuekin ekitaldi honetan parte hartzea. Egia esan, ilusio handiz hartu nun eta nun zalantzarik izan nire parte hartzea emateko. Egia esan, sagardore lurraldeak iruditzen zaite erronka ikaragarria duela, produktu naturala, kalitatezkoa, bertakoa eta gainera ingurumenarekin bateragarria izango dena egitea uste dute meritu handikoa dela eta erronka itzela dela. Baina gainera iruditzen zaite modu batera edo bestera 20. mendean garapen ereduak ahaztuta utzi zuen lehenengo sektorea berreskuratzeko bide horretan urratxe benetan interesgarria dela eta horrexegatik, balio horiek dituen proiektu baten, pixka nire laguntza txiki hori ematerak orduan, ez dut inolako zalantzarik izan.
gero, sagardotegitan ohikoa naizen edo ez, eta beste galdera guzti horiek sagardotegiak asko gustatzen zaizkit, naiz astebururo etortzen naizen horietakoa, baina aste barruan saiatzen naiz, urtez urte bisita bat edo beste egiten, eta egia esan, disfrutatzen du sagardotegiekin. Nik uste